kontzertu bat da aurkezpen kontzertua, baina bai nahi gendun aurkezpen kontzertua baino gehiago izan zedin. Eta egon ginen pentsatzen, nola zen niri beti iruditu jata kontzertuak diela 50-50, erdia holtza gainekoa eta erdia publikoa. Publikoa zelakoa danaren arabera, nire ustez asko aldatzen da kontzertu bat, ez? Eta nik bai sentitzen dut oso gertuki eraiki dugula dena publikoak eta nik, eta guk. Baina bai nahi neban aber hori alzan materializatu, edo ekarri nun baitera. Eta orduan esan genuen, zagatik ez dugu hartzen fikoba, dela pabelloi bat, baina pabelloi gertuago bat, eta eraiki bertan gira. Eta bai izan zeo zer zaila identifikatzeko edo visualizatzeko, baina bai nahi gendun probatu ea komunitatean oraindik sortu ditzakegun gauzak norberarentzako ez direnak. Elkartu denok eta gure atretzoaren parte batzuk eraiki, 3 tailer egongo dira, izango dira arkitekturako tailerra, jantzitegi tailerra eta arte tailerra, eta nahi genuna da, handanok egon gure bai lantalde ere bai, josten, edo egiten behar ditugun harriak, edo behar dugun goroldiozko ez dakit zer, goroldio artifiziala beti, edo behar dugun, maketaren zatiak, elkarren artean eraiki dezakegun gero nik eramango dudan bira. Eta gero sentsazio hori auki birangoa zenean, hau taldean eraiki zela, ez? Eta niri horrek emote oste arrotasun pila bat. Erosi daiteke sarrera kontzertua bakarrik ikusteko, eta kontzertua bakarrik ikustera basoaz aukera izango duzu baita eksposizio bat ikusteko nun jarriko ditugun, egin ditugun dosierrak, egin ditugun plano guzti horik, ez nola eraiki den arkitektura, gero igual beste perspektiba batekin ikusteko kontzertua, eta tailerrekin erosi duena, lauretan sartuko da, helduko da leku batera, non tailerrak egongo diren, josteko makinak egongo diren, monitoreak egongo diren, artean, disiplinan adituak dienak, gu geuan egongo gara eraikitzen. Eta orduen, helduko dira bertara, bakoitza jungo da bere lantxokora, eta jungo gara diseinatzen apuntatzen den jendearen arabera zer dan aproposena eraikitzeko. Oin hausnarketan beti esan izen dutez, bakarrik ezin da, zelan egiten genuen dana beti talde lan bat zan, ez nebala konsideratzen, kantu egile horren partetik bakarrik daramazula proiektu bat, baina ez da egia, beti garela, talde handi bat, edo beti laguntzak bihar diela, gainera ez holtza gainekoak bakarrik, holtza kanpuen zenbat jendek laguntzen zaitun eta bar. Eta horregaitik nio solotuta gonaz beti komunitatean eraikitzera. Eta horregatik orain eraikuntza danean hain oinarrizkoa edo ernamuinekoa askoz garrantzitsua goritzen jata eraikuntza hori komunitatean egitea.